estatuak debekatzen digu epaitegi barnean euskaraz deklaratzea. Gu saiatu gara euskaraz egiten, baina uko egin digute. Eta beraz, hau adierazle da, euskaldunok jasaten dugun zapalkuntzaren beste adibide argi bat da gaur hemen ikusitako. Hau zapalkuntza handia da, hemen indar polizialek kanporatu gaituzte. Hemen argi gelditzen da, frantses estatuak bortxaz inposatzen digula egoera bidegabe bat, euskararen zapalkuntza eta inposatzen digu indarkeriaren bitartez. Hau agerian gelditu da gaur hemen, zera egoera bidegabe bat bizitzen dugu, justizia euskararentzat aldarrikatzen dugu eta indarrez ukatzen digute eskubide hori. Behin da berriz aipatzen dugu euskararen errepublika behar dugula eta bi estatu, Frantziar eta Espainiar estatuek zabaltzen dituztela gure eskubideak eta beraz aldarrikapen horrekin jarraituko dugu, argi ikusten delako gaurkoaren bezalako adibideekin, bi estatu horiek guregan duten zapalkuntza. Ez aldakizu euskara dela euskaldun